Mirene Sofia Aburrek emango du erakunde eta enpresetan pertsonen arteko lankidetzarako joera neurtzeko tresna, bera dator Mondragon Unibertsitatetik, Lanki taldekidea da. Lankik presentzia importantea izan du eta badu saio honetan. Eta berriro ere galderak bere hitzaldiaren ondoren egingo ditugu. Eta gero Jokin Bergarak aurkeztuko du Josep Azkarrarekin batera egindako bere lana, autoerakitaren pentsamendua kapitalismo osteko agertokietara begira. Ba, besterik gabe, Mirene, zure da hitza. Bueno, lehenik eta behin mila esker, egun luze hauen ostean azken txanpan ere hemen egoteagaitik, eta mila esker, tortzeagatik eta espero dut balizkoa izatea, bai. Hasi baino lehen, esker hitz batzukin, esker hitz intzoak eta sentitu batzuekin hasi nahiko nuke, Lankikoen izenean. Lanki, Mondragon Unibertsitateko kooperatibismo ikertegia da, eta Lanki kontzat, Jose Azurmendiren ekarpena, eta batez ere tesi doktoralean egiten duen Arizmendiarretaren pentsamenduaren sistematizazioa, oinarria eta klabea izan da. Lanki beraren jarduna planteatzerako orduan. Iaia ezingo dugu, edo ezin dugu imaginatu, astapenak, edo Lankiren astapenak, Azurmendik eginiko jasoketa eta sintesi lan dotore hori kontuan hartu barik, bai, orduan benetako hitzak dira, badaitik egun hauetan agian Azurmendiri eskerrak jende asko eman dizkiola, baina nik ematen ditu taldearen izenean eta Lankiren izenean, Lankin orain lanean daudenen izenean eta egon direnen izenean ere, bai. Honetorri baina lehenago irakurri dut Jakinek 2016an argitaratutako Gizabide Kooperatiboa liburua. Eta liburuaren oinarrian gandera existentzial bat planteatzen du Azurmendik. Zein da gizakiaren berezko izaera? Berekoia gara edo kooperatiboak? Norgehiagoka edo eta kooperazioa da gizakion senaturala? Sakoneko galdera horiei erantzunak topatu asmoz, hainbat adituen lanak aztertu ditu. Gaur egingo dudan aurkezpenak ere urroietatik edaten du, eta galdera horietatik edaten du zuzen-zuzenean. Aurrera noan einenean xetasunak argituko ditut. Baina finean, zein ote da Jose Azurmendiren ondorioa, ez da? Eta ziurrenik, uste dugu, borroka eta kooperazioa biak direla gizakion bizi iraupenerako funtsezkoak. Baina ausnarketa horren baitan kooperazioaren logika azpimarratzen du. Kooperazioaren logika. Eta Don Jose Maria Arizmendiarretaren pentsamendua dakar gogora behin eta berriz. Pertsona ulertzeko eta kooperatibismoa ulertzeko Don Jose Maria Arizmendiarretaren proposamena alegia. Bai. Pertsonaren ideien komunitatearena eta elkartasunaren ideiak sartzen dira, biak batera. Solidaritatea eta kooperazioa agertzen dira, hauek ere beteri eskutik emanak. Gure joera biologiko-antropologikotik. Eta honen ondorio dira, lan antolak eta kooperatiboa eta fabrikak, baina ondoren, bai. Askotan azpimarratu dugun bezala, lehenik pertsonaren garrantzia azpimarratzen du. Pertsonaren eraldaketa dela gizartea eraldatzeko oinarria. Eta bigarrenik, eta ideia nagusia baita ere, pertsona ezin daitekela komunitaterik gabe garatu. Pertsona gara, komunitatean bizi garen einean. Kooperazioa beraz, gizakiaren senaren parte da. Garrantzizkoa hori elikatzen duten testu inguruak eta egiturak sortzea da. Eta bide horretan, bestelako ekonomia eta gizarte eredu bat sortzen joatea erronka. Don Jose Maria Arizmendiarretaren oinarrizko ideia horiek azpimarratzen ditu, behin eta berriz, Jose Azurmendik. Uste dut finean, gizakiaren zen kooperatiboaz hausnartu behar dugula, eta ideia horien gaurkotasuna behin da berriz azpimarratu. Bueno, hitz hauek apurtxo bat Azurmendiko gora ekartzeko eta Lankiren ekina kokatzeko. Bestetik, hitzaldiari eta dagokigunari eutxiko diot. Gaurko hitzaldiaren
izenburua, nola neurtzen dugu lankidetza erakunden barruan? Beste itzali batean aipatu da, neurtu aldaiteke, ez dute da neurtzea ere hipermodernitatearen beste zaugarrietako bat, gero azimarratuko du zertarako neurtu, bai? Galdera hori garrantzitsua delako. Itzaldi xume honetan eta modu oso laburrean ikasturte honetan egindako ikerketa bat azaltzera natorkizue. Ikerketa honi, Kopezi L izena eman diogu eta bere egilea, eta aitortu nahi dut, Jon Lezeta lankidea da. Gaur bere izenean hartzen dut hitza, bera Brasilen dago, tesi doktorola hasi edo garatzen, gaur kontatuko duren ikerketaren ildoari jarraituz bertako unibertsitatean dago orduan. Eskatu zidan hitzaldia hemen bere izenean ematea, bai. Orduan bere ahotsean hitz egiten dut naiz eta lantaldeko kide izan. Ez naiz oso hitzaldiak irakurtzearen zalea, baina aipatu dut lehen ere, badut joera bat besten ideiak kutsatzeko. Orduan nere burua ezagututa nahiago dut irakurri, bai. Aleginduko naiz dinamiko egiten eta ez trabatzen eta ordu honetarako astuna ez izaten, baina irakurtzearen arrazoia Jon Lezetak idatzi dituen ideien oinarria eta esentzia mantentzean datza, bai. Orduan lehenik eta behin barkamenak irakurtzeko ausardia hartzeagatik. Hori da. Aipatu ere, ikerketa Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzaz egin genuela, baina bereziki ere, borondatezko parte hartzea eskaini diguten erakundeei. Bai, ezin izan da, posible izan ikerketa hau hainbat erakundek ateak ireki dizkigutelako. Eskainiko dudan aurkezpena, hiru galdera nagusien oinarritan antolatuko dut. Hiru, izan zitezkeen gehiago, baina hiru aukeratu ditut. Lehenengoa, zeintzuk dira ikerketa honen helburu nagusiak eta neurtu gura ditugun dimentsioak? Hau da, zertan datza eta zertarako egiten ari gara ikerketa hau? Zertarako Kopezi L? Zeintzuk dira ikerketa honen aurrekariak? Egon dira aurrekariak eta aurrekari horiei lekutxoa eta hitza ematea garrantzitsua dela deritzot. Eta azkenik, eta oso modu xumean eta Jonek ongi aipatzen den moduan eta langileen argi dugun moduan, ikerketa honen lehenengo hastapenak ondorio batzuk eta aurrera begirako pauso batzuk marraztuko ditut. Ikerketa hau hasi besterik ez da egin, orduan gaur emango diren hainbat ondorio hartu beharko ditugu sokatxoekin, bai, oraindik ere bidea luzea izango delako. Ikerketa proiektu honen zertarakoaz hitz egiterakoan galdera, ez da? Zer bilatzen genuen? Bereziki eta zehazki, erakunden barruan pertsonen arteko lankidetza neurtzeko moduren baten bila ibili gara lankin, bai. Denboratxoan jardun genuen bibliografia zientifikoa arakatzen, baina ez genuen, aurkitu pertsonen arteko lankidetza sustatzen duten dimentsioak neurtzeko eredu edo eskola orokorrik. Ez dakit ote dagoen, baina ez dugu aurkitu. Horregatik, lan inguruetan pertsona kooperatiboaren profila neurtzeko tresna propio eta xume bat diseinatzeko erabakia hartu genuen. 2017an, UESI Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Fakultateko Joserra Vitoria koordinatuta, disiplinan hitzeko talde bat elkartu eta esparro zientifikoa oinarri izanik, pertsona kooperatiboaren profila neurtzeko beharrizko diren dimentsioak definitzeko halako aleginetan jardun genuen, apur bat galduta eta apur bat oso ondo jakin barik zer aurkituko genuen. Balioen esparru teorikotik eta zehazki, balio sozialetarantzko orientaziotik abiatuta pertsona kooperatibaren ezaugarri posibleak marrazten hasi ginen. Balio sozialetarantzko orientazioa psikologia sozialaren esparruan kokatzen den teoria bada. Norbanakoak desberdintzen ditu bestekiko orientazioaren arabera. Pertsona ezberdinek jokatuko dituzten estrategiak eta helburu sozialekiko jokaerak zeintzuk izango diren definitzen ditu. Bere baitan, eta oso labur ez luzatzeko, lau joera nagusi deskribatzen ditu. Ziurrenik zuentzat ezagunak. Individualistak, bere emaitzei begiratzen diet eta ez dira kezkatzen bestek zer egiten duten, helburutzat soilik norberen emaitzak maximizatzea izango dute, baina ez dute besten lanean eskua hartzen. Individualistak eta ondorengoak lehiakorrak.
bere emaitzei begiratzen diete, eta aldi berean, besteenak minimizatzen saiatzen dira. Irabazteko interesa besteek galtzean bakarrik asetzen dute. Helburutzat norberaren eta besteren arteko emaitzen diferentzia maximizatzean dute. Hirugarrenak altruistak bestei laguntzea zarduratzen dira, beren interesak besteen onurarako sakrifikatuz. Eta azkenik, kooperatiboak, edo hala definituak. Bere emaitzak maximizatzen saiatzen dira, baita besteenak ere. Helburutzat elkarren arteko emaitzak maximizatzea dute. Denek irabazteko moduko estrategiak bilatzen dituzte. Hortaz, ni eta besteen arteko berdintasuna sustatzen dute. Kontziente dira, norberen emaitza onak lortzeko beharrezko dela bestek ere emaitza onak lortzea. Kooperatiboek lankidetzarako joera handiago izango dute individualistek eta lehiakorrek baino, teoria honen arabera. Horren bestez, balio sozialetarantzko orientazioa erabaki kooperatibo edo ez kooperatiboekin loturiko aldagai dispozioen altzat har daiteke. Aldi berean, nortasunaren ezaugarri jakin batzuekin, balioekin eta jarrerekin lotuta dagoen aldagai motivazionaltzat ere har daiteke. Izan daiteke hau nazgarria, beraz adibidetxo bat jarriko dut oso laburra. Adibidez, oso kooperatiboak diren pertsonak, hau da, oso kooperatiboak, ezaugarritze, hau kontuan hartuta, aukera gehiago sortzen dituzte besteekin lankidetzan aritzeko. Besteen ikuspegiak aintzat hartzeko eta besteekin lan eginez gozatzeko. Eta ideia nagusia da, aukera gehiago sortzen dituztela. Hau da, pertsona kooperatiboak ingurunea eraldatzeko gaitasuna dutelaren intuizioa dago. Esparru honetan dauden artikulu zientifikoen berrikuspena egin genuen ondoren, pertsona kooperatiboarekin erkatzen diren beste ezaugarri, jarrera eta balio pertsonalekin eredu propio bat eraikiz. Hau da, gure eredua. Besterik ez dugulako topatu eta gurea ba guretik eraikia, bai, bere imperfekzio guztiekin ziurrenik. Baina goazen harira, ba, zer ote da kopezi L erramienta. Zientifikoki validatua dagoen tresna badaia da. Erakunde batean zenbateko lankidetza maila dagoen neurtzen laguntzen digun erramienta bada. Erakunde batean dagoen lankidetza maila neurtzeko, pertsonek erakunden barruan duten autopertzepzioari erreparatzen dio. Hau da, autopertzepzioaren neurketa bada. Norbanakoek lankidetzarako duten joeraren gaineko pertzepzioan islatzen da erakundean oro har dagoen lankidetzarako kultura. Pertsonek izan dezaketen berezko lankidetzarako joerak aktibatzeko baldintzak erakundeak jartzen baititu. Azken batean, erakunde bateko kultura kooperatiboa neurtzen dugu pertsonek erakundean islatzen dituzten autopertzepzioen bidez. Bai. Pertsona kooperatiboaren profilarekin lotuta, dimentsio asko neurtu aldaitezke. Batzuk aukeratu ditugu. Pertsona profil kooperatiboaren eredua eraikitzerako orduan, gure ikertegian, ikuspegi sistemikoa izan dugu aintzat. Eta maila hauek hartu ditugu kontuan, norbanakoa, erlazionala eta komunitarioa. Bai, maila pertsonalean, ikaskuntzara eta berrikuntzara irekia izatea hartzen da kontuan. Ez ezagunaren aurrean, berria denari aurre egiteko kompetentzia izatea. Ideia berriak sortuz eta konponbide berriak bultzatuz. Eta baita ere, moral barneratua. Ikuspegi arduratsuago batetik norberak pentsatzen eta sentitzen duena onartzeko gaitasuna izatea. Baita norberaren erabakiekin, oinarrituta ekintzen ondorioak onesteko ere. Maila erlazionala. Komunikazio empatikoa eta asertiboa izatea, bestek nondik hitz egiten duten ulertzeko gai izatea, eta pentsatzen eta sentitzen duguna argi adierazteko kompetentzia izatea ere neurtzen da. Baita ere, helburuen arteko interdependentzia. Besteak beharrezkoak direla, gure helburuak lortzeko konturatzea, eta onartzea.
eta azkenik maila komunitarioa edo soziala. Pertsonenganako lanean ikuspegi positiboa izatea eta laguntzeko prest egotea. Sinestea, pertsonak motibatuta daudela lantokian azteko eta besteak laguntzeko prest egotea. Eta azken ideia, justizia sozialean oinarritureko ekintzailetasuna. Proiektu berriak sortzeko gogoa eta gaitasuna izatea. Eta ekintzak berdintasunaren eta justiziaren printzipioetatik abiatuta gidatzea. Erramintaren logika apurtxo bat ulertzeko eta naskorra ez izateko, bere sorkuntzan egindako aurrelanketak azaldu nahi nituzke. Bereziki bi, badira gehiago, baina bi hautatu ditut. Bat, filosofiko kontzeptualtzat arraitekena, eta bestea, empiriko praktikotzat. Ona lehenengoa, Arizmendiarretak pertsonaren gainean zeukan pentsaera, guretzat oinarrizkoa. Lanki sortu zenetik, ikertegiarentzat Arizmendiarretaren pentsaera erreferente bat izan da. Ez bakarra, eh? Baina bai erreferente bat. Eta ikerketa hau egiteko gidari ere izan da. Jose Azurmendek egindako sintesi dotoretik abiatuz ideia nagusiak biltzen saiatuko naiz modu laburrean. Pertsonaren nozioa dago Arizmendiarretaren pentsamenduaren erdigunean. Berak, pertsonaren eta kooperazioaren kontzeptuak Fede Kristauaren ikuspegitik garatu zituen. Baina haren arrazoiak, ziurrenik, motivazio eta helburuak edozein pertsona ez erlijiosok edo ateok ere norberegana ditzazke. Arizmendiarretaren pentsamendua korronte filosofiko antropologiko batean kokatzen da, pertsonalismoa. Eta pertsonalizentzat, norbanakoa eta gizartea ezin dira oposizioan pentsatu. Baizik eta kooperazio estuan. Prozesu guztiz zirkular batean, elkar elikatzen diran bi elementu moduan. Komunitatean jaiotzen gara, komunitatean heltzen gara, komunitateak egiten gaitu eta pertsonek eraikitzen dugu komunitatea. Arizmendiarretak zera aldarrikatzen du. Gakoa pertsona bakoitzaren kontzientzian dago. Ikuspegi praktiko sozial batetik horrek zera esan nahi du. Pertsonek egiten duten hori nondik egiten duten jakitea dela. Euren askatasuna, erantzunkizuna eta heldutasuna mailan egonda. Hau da, kontzientzia mailan ipintzen du fokua. Pertsonen arteko lankidetzak askea behar du izan. Baina horretarako, lehenik pertsonek eurek izan behar dute aske eta arduratsu. Gizakia, giza abere komunitario bat da. Berezkoa du lankidetzan aritzea. Baita bestekiko komunikazioan moral kooperatibo bat garatzea. Garrantzitsua da gizakiek lankidetzarako duen jarrera naturalizatzea, aipatzen da. Arizmendiarretaren giza eta gizatasun kontzeptuek berekoitasuna aparte utzi gabe, oso argi zuen hori ere badela gure senaren parte, haren izaera solidario eta kooperatiboa uzten dute agerian. Gizakumearen aiurri kooperatiboa ere giza naturan aurkitzen omen da. Lolarai ere, gogorazten digu, lankidetzarako joera elkarrekiko eziketa prozesu baten ondu, hobetu eta heldu behar dela. Askatasunaren kontzientzia, justizia sozialaren kontzientzia eta partaidetzarako kontzientzia bereganatzeko. Gure lehen ari gidaria beraz, Arizmendiarretak pertsona kooperatiboa zeukan pentsaren dimentsioaren analisia izan zen. Eta bigarrenari dagokionez, lan empiriko praktiko bat izan zen. Gaur goizean gainera, nire lankide den oso azkarate egonda azalpena ematen, orduan oso azkar emango ditut bere lanaren ezaugarriak. Kopezi I, gurea da Kopezi L, hau da Kopezi I, pertsona kooperatiboaren profilaren neurketa, baina hezkuntza eremuetan. Bai, gure aurrekaria izan da. Zehazki, 16 eta 22 urte bitarteko gazteek, bigarren hezkuntzan, batxilergoan eta unibertsitatean dituzten irteeren profilak aztertu ditu.
2017-2018 ikasturtean, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza zere, disziplinarteko lantalde batek UESiko, Eskola Politeknikoko eta EHUko psikologia sozialeko zenbait lagunek ikerketa ipini zuten martxan. Proiektu honen barnean bi ikerketa lan egin genituen. Bata kualitatiboa eta bestea kuantitatiboa, azkar joango naiz, xehetasunetan asko sartu barik. Kualitatiboan, aipatu nahi ditut, izenez, Iban Gai eta Beitia eta Osel Azkara eta UESiko lankideek partaidetza handia izan zuten. Elkarrizketak eginez eta dokumentazioa aztertuz, informazio garrantzitsua atera zuten gaur egungo profil kooperatiboa definitzeko. Informazio kualitatibo hori ikerketa taldean analizatu genduen. Lantaldearen ondorietako bat hau izan zen. Beharrezkoa da, pertsona kooperatiboa mugiarazten duten ezaugarri, jarrera eta balioetan arakatzea eta sakontzea. Eta azpimarratzen dut, mugiarazten duten ezaugarri, jarrera eta balioak. Proiektuaren bigarren fasean pertsona kooperatiboak karakterizatzeko bibliografia zientifikoa bilatzen ibili ginen. Pertsona kooperatiboaren dimentsioa eta azpidimentsio posibleak aletzeko aleginean. Adierazle asko gehiegi izan genituen mai gainean. Eta momentu batean hautaketa bat egin behar izan genuen. Maila teorikoan eta psikometria estatistikoan oinarriturik eredu bat eraikitzeko. Jakinda, beti ere, aukeratzeak bazterrean edo ertzeetan uzten dituela agian etorkizunean interesgarri izan daitezken hainbat ideia. Azkenik, hautaketa egin ondoren pertsona kooperatiboaren 17 dimentsio definitu ziren eta neurketa, hau da, galdetegi bat osatu zen. Pertsona kooperatiboa definitzeko ezaugarri, jarrera eta balioetan oinarritutako eredu horrekin validazio empirikoaren faseari ekin zion lantaldeak. Fase horretan, 1000 ikaslek parte hartu zuten. Prozesu guztian zehar, Aitor Aritzeta, EHUko Psikologia Fakultateko ikertzailearen laguntza paregabea izan dugu. Norbaite kuriositate badu, jasoa dago euren lana bai. Bi aurrekari horiek kontuan hartuta, ikasturte honetan, lan testu inguruetarako pertsona kooperatiboaren ezaugarritzea edo COPESI-L erramientaren diseinuari ekin diogu. Hau da, hezkuntzan egin zen lanketa bera eginda lan eremu edo lan testu inguruetan. Bai, oinarria beti ere hezkuntzan egin zen profil kooperatiboaren definizioa izanik, baina baditu xehetasun propioak. COPESI-L tresnatik abiatuta, lan ingurutara egokitu genuen 2018an eta jarraitzen dugu egokitze lan horretan. Horretarako bi proba pilotu egin genituen, itemak egokitu, lan eremu, lan testu inguru edo lan komunitatera, eta azkenik, prozesu psikometriko baten bidez, erramienta berria validatu zen. Erramientaren validazio estadistikoa egin ondoren, COPESI-L, tresna erabiliz, lehen ikerketa bat egin dugu, xumea, azpimarratzen dut, eta Jonek behin eta berriz dio, oraindik astapenetan. COPESI-L dimentsioez gain, lanarekin eta erakundeekin loturiko beste dimentsio psikosozialen gandik galdetuz. Orain arte, guztira 7 erakunde ezberdinetan egon gara eta 500 galdetegi inguru jaso eta aztertu ditugu. Baimena eman dit Jonek ikerketa honen lehenengo astapenetako edo ondorio batzuk zuekin partekatzeko. Oraindik ere, jirauelta asko emango dituen ondorioak. Baina ea ongi azaltzeko gaina izen geratzen zaizkidan azken minutuetan. Dio ondorioak, profil kooperatiboa ez omen da aldatzen pertsonen antzinatasunarekin edo erakunde batean daramatzan urteekin. Ez omen da aldatzen. Aldiz, aldatzen da, lanpostu batean daraman denborarekin. Alegia, zenbaten da denbora gehiago lanpostu batean, orduan eta lankidetzarako joera gutxiago edo lankidetzarako tendentzia apaltzen doala diote datuek. Zehazki, gehien jeisten diren ezaugarriak maila erlazionalari dagozkio. Bai, horretaz gainera, lanpostuak eginkizun errepikakor asko baldin baditu,
are nabarmenagoa da profil kooperatiboaren jeitsiera. Nola nahi ere, denbora luzez lanpostu berean egoteak, lankidetzan dakarren jeitsiera arintzen duten faktore bat ere antzeman dugu. Badira gehiago, baina bat aipatuko dut. Galdetzerakoan ea langilerik duten beren ardurapean, ardurapean langileak dituzten pertsonek lankidetza mailari eusten diote. Pentsa dezakegu haien lantestu inguruak helburu jakin batzuk lortzeko lankidetzan aritu beharra eskatzen duela eta horregatik jarraitzen dituztela bilatzen, bai martxan jartzen ere lankidetzan aritzeko estrategiak. Profil kooperatiboan ere oso modu indartsuan korrelazionatuta irtetzen dira azkeneko hiru puntuak. Arduranunekiko konfidantza mailarekin lotua dago. Lantestu inguruetan lotura positiboa eta esanguratsua dago langileak bere zuzeneko arduradunarekin duen konfidantza harremanarekin eta profil kooperatiboaren artean. Analisi empirikoek emandako emaitzak baieztatzen digute lantaldeetan lankidetza ekosistemak sortzeko arduradunek errol garrantzitsua dutela gai honetan. Bestalde, profil kooperatiboak ere alduntze psikologikoarekin erlazio positiboa eta zuzena aurkezten du. Eguneroko lanaren kontrola norberaren esku dagoenean, lan hau esanguratsua dela hautematen denean eta lanak aurrera eramateko gaitasunak dituztela esperimentatzen dugunean, alduntze psikologiko altua dela esaten dugu. Eta azkenik, beste emaitza interesgarri bat ere honako hau da. Proiektu sozioenpresarialekin bat egiten duten pertsonak lankidetzarako joera handiagoa agertzen dute. Edo alderantziz esan da. Lankidetzarako joera handiagoa dutenek proiektu sozioenpresarialekiko atxikimendu handiagoa dute. Badira emaitza gehiago, baina minutu bat lapurtuko dizut, bai. Hauek izan dira, hola oso modu laburrean eta azkar esan da, ikerketa honen lehenengo emaitzak. Datorren ikasturteari begira, emain nahi ditugun pausuekin aurkezpena bukatzeko eskatu dit Jonek. Ikerketa sustantiboan sakontzen eta lanen eremuetan zein erakundean oroar, langidetzarako testu inguruak albideratzen dituzten faktoren azterketa egiten jarraitu nahi dugu eta jarraituko dugu. Batetik, azaldutako faktoren analisi sakonagoa egingo dugu, eta bestetik, zehaztasun handiagoko analisiak ere egin nahi ditugu. Esan dugunez, profil kooperatiboaren maila lanpostu batean urteak beteala jeitsi egiten da. Lan motaren, arloaren edo saiaren tipologiaren arabera jeitsiera hori berdin ematen ote da. Azkenik, beste galdera multzo bat, profil kooperatiboaren eta emozioen arteko lotura arakatzetik etorriko da, beste ikerketa ildo bat izango da guretzat. Literatura zientifikoan ikusten denez, emozio jakin batzuk jokabide kooperatiboen aurrekariak izan daitezke. Zer eragin mota du laneko giro afektiboak pertsonen lankidetzarako joeran? Norberaren eta erakundearen giro afektiboak profil kooperatiboarekin lotura bat izan beharko lukelaren intuizioa daukagu. Eta amaitzeko da orain bai, azken 30 segunduak. Lankidetza, uste dugu eta lankitik hortik ere egiten dugu, giza esperientziaren berezko jarrera bada. Ez benetakoa edo bakarra, beste espezie batzuk ere badute, bereziki evoluzioan gure aide hurbilek. Nola nahi ere, bada gure espeziaren evoluzioan hautaturiko ezaugarri bat. Eta gainera, abantaila bat ematen diguna. Aurrera begirako erronketako bat, lankidetza azaleratzen laguntzen duten testu inguru aldagaietan sakontzea izango da. Baita lankidetza bera eraberritu eta bultzatu daitezken lan inguruneak sortzea eta sustatzea ere. Aurretik egona beste hitzaldi batean apuntatu dut, Iñigo Martínez Peñaren hitzaldian aipatu ditu rankinak daukagun joera zoro hau dena neurtzeko. Eta aipatu nahiko nuke, bizi garen edo bizi gaituen testu inguru honek, testu inguru konplexu honek, lan erakundetan
edo erakundeetan bultzada berritzaile eta eraldatzaile emateko baliagarria den tresna izan nahi duela Copesi L-ek edo Copesi I-k. Ez dauka helburutzat neurtzeagatik eta rankin bat egiteko, baizik eta neurtzen den horrek ea pistak ematen dizkigun testu inguruak eraldatzeko. Ambizioa hori da. Eta guztiz berresten ditu Iñigo Martinezen peinak, kortuz neurketekin, kortuz neurketetan agertzen den horrekin, profil kooperatibo altua edo basua edo horrelako neurketak egitea ez da inolaz ere gure helburu. Bueno, mila esker, eta barkatu prorroga. Zerrik asko.